Jarri. Gora bera. Buena vida. Turismo aldetik aurkezpen hau eiteko arrazoia izango litzateke, beti esaten duen bezala, sagardotegi bea bere baitan produktu turistiko bat dala, badakizue, sagarrotegi ingurun moitzen dena, bai astebukaerako jenden etorre da dala, bai gertukoa eta kanpokoa, eta Goierriko gainontzeko zerbitzu turistiko desberdinak promozionatzeko balio duela. Baita esan dezakegu hemendik, otsailen eta martxon aurten kanpaina esan balin dakioke behintzat berezi batengo deula bai hemen Gasteizen, Bilbon eta Katalunian bai, azoka berrita da jungo gea eta gaina Sagardon ingurun, aipatu duenakatik azkenen gauza bada, sagardotegin azkaltza edo afaltzea motiba da, arrazoia da edo gantxoa da, eta horren ingurun daude, jendeak astebukada pasa aprotsatzen dula, Goierriko gainontzeko txokoketa zagutzeko. Eta gero baita, egi izan behar da, aipatzeko eta nolabait ere defenditzeko, komila arten esateko, guk ere, hemen dauden sagarrotegik, naiz eta Donostia aldetik edo kostatik urrutik goion, baita destino turistiko bezala, sagardotegi temporadan, lehenengo produktu turistikoa dela gude kasun. Mikelei dagokionez, eskarak eman, Mikel Aloñai, justu gaina oporretan ala tokatu da, aurten, oporretan iganden jungo die, berriz bueltan, aurkezpen aldetik, gehiegi ez da esan beharrik, ezautzen dezue, bai azkenek urte honetan oindi Goiertzun gehiago hartu do, bai sari jaso ditun sarikatik, batez ere Manu Leginetxe bosgarren sarioi, Manu Leginetxe katedran bosgarren saria, Alkalako unibertsitateko odezko irakasle bai, izendatu duen, idazlea, eta beste hainbat gauza, eta oindik etorriko dinak. Netzako, guztua gaur beha gogoa neukanik esan, oain da 25 urte ezautzen gehala, ni irakaskuntzan orduan, beha ikaskuntzan, beha 17 urte eta niko 24, latine gaina irakatsi nion, latineko irakasle bezala, zeke, duela 25 urteetik honea ezautzen geha, eta, nire aldetik guztua beha meneotea, gaina eskerrak ematekoa da, eta gero batez ere, turismo bezala eta goitur bezala, beti esaten deuna, ez? Hode badala, orokorren, horrelako jende edukitzea, beti esaten deu, turismoarentzat oso nadala, enbajadoreak eta preskriptoreak edukitzea, eta, kanpoa dijon juten dan bakoitzen edo euzin lekutan dagoela de, importantea da gutzako, bai Goierri eta Goierri dauzkan balio guzti, sardoa, gazta dala, behar zaingo izan da, olki eta beste hainbat produktu, nolabait adidaztea. 12 urte, justu, ekialde hurbileko berri maile bezala, bi harrengo ditu, segur asko, Aloñako beto jakingo du, bi harridu urte, Jerusalemea bizitzea juntziela, bi harredotzi, erregetan zan, justu bizitzea juntziela, eta handik, badakiu behintzat Goierri beti bai godaipatzeko eta promozionatzeko bideo horretan dibitzen dela. Besteik gabe, gero bukaeran beha utziko dio, amaie pasatu geotitza, urtengo sagardoaren ezaugarrik edo komentatzeko. Ongi etorri denoi, zuri gehien bat, Mikel. Eta, hasteko esan, aurtengo uzta handia izan dela Gipuzkoan, bertako sagarrasko erabiltzeko aukera izan deula danok, asko eta kalitatezkoa, importantea dela. Uzta, aste pare bat aurreratu zanez, momentu hontan, momentu polite da sagardot gozatzeko, probatzeko arradare. Gero jungo gea probatzea eta ikusiko dugu aurtengo sagardoa dala errez edatekoa, kolore polite, txinparta, usain aromatikoa, eta importante dana, hauan sensazio borobila ematen duna. Bazen gero danoi konbidatzen zaituzteu eta esango dezue. Goierriko 7 sagardotegin arten, urteroko mouko ekoizpena egin dugu. 500.000 litron bueltan, eta askoz gehiago ez dago esateik, Goierriko eta inguruko denei gonbidatzen zaituzteula zuen sagardotegi eta zarro egotea, zuen produktua dastatu eta gozatzeaz, eta
asko gehiago ez. Ohore bada hemen egotea, benetan ez nuen espero, eta oso atsegina da, ez? Bertan egotea, bereziki toki honetan, ni tximistan lana egin nuen, Ordiziko zenbait festatan, orain dela, ez dakit, ahaztu zait, niko ezagutu aurretik, egin nuen lana hemen, eta oso oroitzapen polita ditut, ze garai polita ziren orduan. Orain berriro bueltatu naiz, 25 edo agian, bai, 25 urteren ondoren, bueltatu nahi tximistara, ez nator lanera, baina bai gaurko protagonista nagusia Sagardoa da, ez? Sariak jaso ditu nire lanagatik, Ekialde Hurbilean egiten dudan lanagatik, baina horrelako ekintza baten parte hartzea beste sari mota bada, ez? Zuen jarraipena eta ematen dira zuen babesak indarra ematen dit aurrera ekiteko eta gure lanarekin aurrera jarraitzeko, ez? Askotan ez da oso lan atsegina, baina benetan polita da, ez? Etxera bueltatu eta horrelako babesa sentitzea, ez? Alde hortatik oso benetan eskertzen dizuet horrelako aukera izatea. Esan dizuen bezala hau beste sari mota bada, sari etxeko saria, ez? Esango nuke. Orain dela, ez akordatzen, bueno, izendatu ninduten Beasaingo odolkiaren kofradea, eta beti, egia esateko beti saiatu naiz, ez? Gure Beasaingo odolkia baita esportatzen, ez da erreza izan. Sagardoarekin ere gauza bera egingo dut, esan behar dut islamikoki ez dela oso zuzena, eta ez dela erreza izango, baina hala ere dana ez da erlijioa mundu honetan, eta horregatik niko izan duen bezala, enbaxadore lana egiten saiatuko naiz Ekialde Hurbilean zehar eta munduan zehar. Lehenengo urratsa igande honetan emango dut, hartuko ditut botella batzuk nire maletan, eramango ditut Lurralde Santura, eta Ondarreko gaztarekin batera saiatuko gara olako txotx alternatibo bat ospatzen zuen izenean, Goierriko Sagardoaren izenean, eta bialduko izuet erretratoren bat ikusteko nola irtetzen den. Beraz, helburu nagusia niretzat hori izango da, ez? Hemendik aurrera baita gure Goierriko Sagardoaren izena mundun zehar zabaltzea eta gure eskualdeko marka ere nolabait zabaltzea. Oso importantea da eta kanpotik ikusita gainera jendea oso begi honez, ez? Ikusten ditu bertako produktuak, toki txikia da, denok dakigu txiki garela, baina ez eskaxak, ez? Guztiz kontrakoa, kalitatezko gauzak asko apreziatzen dira hemendik kanpo, ez? Mundu global eta industrializatu honetan horrelako detaileak, ez? Ikustea horrelako Sagardoa, horrelako produktua ikusten da, niretzat asko eskertzen da. Horregatik, beste behin ere nire esker beroenak, eta mesedez segi lanean, segi horrelako Sagardoa lantzen. Txotx! Goierriko Sagardoa, txotx! Bixi eta indartsua, ez, Goierri bezala. Txotx! Baina, behartuta. Kontrol da ponga, Negatik, tira. Goierriko Sagardoa! Txotx! Txotx! Bai, ez, barrua? Bai.